Lehenengo aldiz, fisioterapiako ikasleek euren laborategi berria ikusi dute. Badakigu inbertsan egin dutela eta hau oso onuragarri esango da guretzat. Badute gogoa, liburuetan ikasitakoa praktikan jartzeko. Bai, gogo handiak dauzkat, eta ez dakit hurrengo urtean agian jasiko gara. Honela irakaskuntzaren kalitatea hobetuko dute. Merkatuen dazen markina guzti hauek probatuko ditugu gure artean, eta gero pazientiekin asko erraztuko digun lana, ez? Krisia iritsi da EHUra ere, baina ikerketa oinarrizkoa dela uste dute. Gure helburua puntako fisioterapeutak bidaltzea da, eta fisioterapeuta hauek lan klinikoan zein ikerkuntzan lan itxela egingo dute. Fisioterapiaren bigarren urtea da Euskal Herriko Unibertsitatean eta inbertsio handia egin da ikasleek punta-puntako teknologiarekin praktikak egiteko aukera izan dezaten. Gaur makinak ezagutu dituzte, karrera osoa dute ondo erabiltzen ikasteko.